kaixo dan hori, hemen Wichita kontrolien, geurie eta zeuena dan irrati honetan. Bakizu honetan egunetan, gabiltzela balorien imitzen, Bermion postuten dozkuien hainbat talde, da herrize gaitxik gauzek itzen dauiena. Hemen eskabiltzen tierruk organizeten, eta gaur daku geugaz, kanta lorue. Honek bakizuie geure Bermioko talderik famatuena, kaletik ikusten duzena hortik buelta-bueltaka limite eta kantza zinue barik eta koienak, geu gauz dauz, Mari Carmen Elorriaga Zugazaga, barkatu, Mari Carmen Elorriaga Zugazaga, eta Koro Zubiaga Urbieta. Kaixo bikote, zelan zabiltxie? Ondo. Zelan sortu zan zuen taldie? Gure taldie sortu zan 2015 da laguntzaiek izan ziren euskera berbetan, errosape gudotezan taldie, Bai. feministe emakumen taldie, da eskubaloia. Eurrek, irurek, bultzatu zauien... Bai, eurek izan ziren impulsi zauinak hau taldi hitzeko. Laguntza. 2015 esan zu? Bai, ditziko erabera. 10 urte. Bale, da ze beharri izanetik edo, zelan ze okizuien zuek horre kalera urteteko geuri jaizek eta beste hainbat esparrutako egunek animeten? Hor gertatu izan zanazan aurrekari asko egon ziren. Aspaldik buek aitagotzunegaz azitze garbola taldigaz, koroak atzamarra altzaten da, esaten neu egon nintzen antzen. Bai, hona itzen aitzegotzunegaz, bai. Aitzegotzun nor zan, edo nor da? Mainuko abade bat, mainu non zan, hau aitzegotzun garitaunen, orain nahi akordan. Claro, gotzon garitaun handia. Bai, da orduan horrek impulso duzkun guri asko, euskararen buruz, da gauza askorin buruz. Osea, bera esan niretzak impulso handize. Orain Mari Carmen ez egiko. Garbolagaz eta garai hartako euskal kantuek ez doka mairun kantuekaz, bai. Eta gogor taldin kantuekaz, apaiza kartzelaratuak izan ziren kantukaz, hasi zen Bermion lehenengoko kantagintzak. Horre gero segiduen jako historian zehar, herri oso kantarize izan dalako, eta leheneon gara gogoratzen zelan Franco garaizen, koron familiko bat petarte, dantzak entzuten eta ikusten. Dantzak ez. Frontoien onzan orkestiero zer dan, jantzaldi bet. Da, hasi zan Eurize, lehen ez da esatezan kubiertue. Da, Eurize hasi zan inzuzien hartza tabernara. Dan onzien. Da, klaro, kuadrian dibet, da zizin kantaten eta tiro baltzari. Da, bezine batek, ezauen egin txarrerako, inzauen Guardia Zibileriri abize, molestaten dauzela. Da, Guardia Zibil ez unzien, da, geron zien, hilebete baino gizau kartzelan horreitzik abestez daitzik. Osea, ezerin barik, terroristek esatilez. Mari Carmen egizau zagingo da, ni gazti esan haitzen, nire nebik 18 urtero kinzauen, da nik okengo zanuten 15. Da, bai, da anon zin basaurin, kartxela barri zen, da, pilo bat, bermiotar pilo bat, ez da izen bat esateko bai neku. Como estos aquí jatorri oso noblidako zuie. Azkanin resistentzize sari be, bai, zuek... Euskal kantagintza beti esan da resistentzi eta transmisio, tradizio eta soziologikoki iraultza sortu nahi izan dauena. Eta kartzela hartatik gero, ja transizioa pasata eta prozeso normaltzen hasi zanean, udalan laguntzinoagaz eta subentzinoagaz elkarte bat egin zen Euskara Berbetan, eta Euskara Berbeta barruan sortu zen kantu taldetxo bat, eta horrek berreskuratu zuten kaleko eta kantagintza eta ez doka mairuren kantu guztizeon hoien indartze eta herrizen berriro errotu eitzie.
Maia denporaren poderioz, hori be ahultzen joan zen. Orduan jai batzordean momento baten erabaki zuten jaizetan zerbait egin behar zala horretaz. Eta 2015 martxoan edo deitu zaubien Andramaizetarako programa barruen olan kantaren bat ataralaik talderen bat edo eta hor apuntatu ziren korok esan dauzen guztizek. Eskubaloia, feministek, errosape, berbetan, eta guzti horrekaz ez da sortzi zen edo segun eta izan zen, egin zen lehenengoko kantu jira potentie. Baina gero horri gustaen zen. Hau luzetuen bide. Engantzitzen dau. Eta luzetu horretan, niri deitxu hostien eta ni eskenien nintzen, zeni Bilbo kantarin jabanengoen hango elkarteko batzordekide moduan. Eskenien nuen neure buruan batzarrea joan da, nekien guztize, ipintzeko herri talde kanta prozesu horretan. Eta horrela hasi zen, da horrela hasi ginen, lehenengoko kantu jira formala Gabonetan egin genuen, aurton Gabonak 15 urte beteko, edo parkatu 10 urte beteko guz, eta datorren urte oso dedikatuko gara hori zelebraten. Olitxo, uste dute honetan egunetan pasa dizenatik, jatorri edo potentina dako zuiena, ganea oso ondo sustean txizeta, no? Horrek iraganetik eta etorkizunera etor dizen momentu horretarako. Bale, pareja, zelan itzen zari antolatu barrutik? Ze proposamen edo jardurak itzen zuie aurrera eruteko? Zelan organizeten zari zeuen artien? Bermeon esaten da moduen con mucho amor. Bai, sin amor ez da gauza askorik. WhatsApp talde bat ekogu, eta WhatsApp talde horretan, hasiera baten egiten zen jai batzordea eta udaleko iratze kulturteknikarie enkargatzen zen aktak batu, horrek zabaldu eta guk ordezkari bakotza bere taldien hori jakinarazi itxi. Hori gero beren dinamika eta beren indarra hartu dauenetik, WhatsApp talde izan da gure arteko komunikazio bidie. Eta komunikazio bide hori josten dauena momentuz eta orain arte, ni neun naiz talde handi zen. Eta gero dau talde txikitxo bat, musikeruen taldie, berezko josteko musikan antolakuntza guztize, eta hori josten dauie Jose Luis Bizarragak eta Luis Angel Lebrerok. Luis dalako taldeko kantu jirako zuzendarize, eta Luis da gure musikerue por excelencia majestuosa, bera da ipintzen dauena notak, afinatzea, ajustatzea, sarrerak, irterak, erremat eta bar. Zuzendari bat eldez edo, danok organizeteko musikalki, ez da? Bai, hori da. Eta talde guztiaren dinamika, WhatsAppen bidez, oso erreza da, urtien behin esaten dugu, zein izango da gure kalendaizue imitzen dugu, hileroko 3. barikue azken aurreko bariku izaten da beti, arratzaldeko 8 plazan danotakigu hori holandala, eta, WhatsAppetik zeintza izango da kantu zerrendie. Deko gero Alberto voluntaizo batek kartel digital bat etxen dozku txukun-txukune bebai, abe botaten dugu, kantu zerrenda bebai botaten dugu, musikeruk ensaia hoitzen daue Gazteluko parrokia zen txokuek berak inolako interes gabe eta beran borontate handi guztizegaz eskaini itzen dauena. Javi parrokiaz. Hori da. Eta batzen gara 8 kanta hoitzen dugu, txikituk edan, datorrena geugaz budabueni entzuen, budabuenin gelditzu, ez da beste ezelako ez kompromisorik, ez ensaiorik. Ondo pasa eta ibili. Eta dei hori gero, bakotzak zabaltzen dau, herriko beren lagun guztizen. Ni, por ejemplo, neure kintadako guztizeri, neure kuadrille bizeri, bai kartela botaten zatizen, erdu geugaz. Erdu geukaz, berba politxe da ez dako, no? Bai, neupe laguneri izaten zate animetzeko, batzuk etortzen diez, beste batzuk ez, bai, alegin itzen dut. Batzuri gustatzen jatzoi, besteri lotzen moten zui, bai,
alduna itzen du. Lotxi asti baino, ez da. Da ganea, entzun dute gana gaitxik, badan, irugarren gitxienez, 12 badako zuie, 12 ekitaldi badauz, urtien. Urtien dauz, herrizen 12, gehi, herriko euskal kanta egune, gehi kanpuen beste inguruko herrizetara zuten gara, Gernikera, Bakizora eta Mundekara. Ezta? Bai, Mundekara, bai. Orduan, beste hiru gehi gehi kanta egune 4, 16. Musika bomba bat elezarie, berrimion esplotaten dau, bai gero, Bakizo, Mundeka, dabe bai bustitzen da musikez. Oso politxo. Bale, orain, apurtzu eta repasaku, zeuen ibilbidien dako zuien posak eta desafiuk bai. Ze orain arte, okingo zan zuien desafioren bat, no? Zein izan da desafio handizena zeuen taldintzako, bakitxe igual asko aldizelagon, bai, kanta loruntzako zein izan da desafio horik handizena gaur egun. Handizena ondo gustore biltzi, ondo pasati. Hori da desafio handizena. Eta belarriz eta os laguneri izati erdu zesara da mutuko. Hori da erronka edo desafio eta helburu handizena. Gero zer lortu dugu? 5 urtetan Bermioko urtien behin apirilen aste santu aurretik herriko musika talde gehienak, ez danak, baina kantuen gabizen taldiek, Abesbatza, Errosapeko koroko jentia, Errosapeko emakumen taldia, Gernikako urdaibai taldia, Pusturiko kantu jirako taldia, eta non hori izten dut? Errosapeko martxa bai. Errosapeko martxako bai, horrek danak batu eta 7 talde herriko kale eta eskina guztizietatik. Da Josepa kale bai uste dut. Baten etorri zan. Baten, bai, Josepa kale lehenengoko urtien baietz esan zauen. Ta gero ja beste dinamika baten sartu nahi izan daui eta orduen konpromiso bat zan, gugaz etortzen baziren beste batzuk ez igual joatia, joan beharra, eta gehiago ez dira animen. Bai ez dugu gal esperantzari galtzen da, pentsaten dugu urroko batin be, igual animeko direla. Hauri be, politxa Mari Carmen, ze normalin jentik itzen dozkuie taldiek separa edo desberdin du, geure hartien, bai zuek itzen zuie pina eta gerota gehizen hobeto. Holanda, ez da? Hombre, konbezite lehen egon gara horretaz komentaten ez. Helburu da herrize kanta itzie. Claro. Da zenbat eta talde gehiago kanta, bardintze ze modutan, bardintze zelan, arrauntan, tabernan bertan, beste gunien, Josu Zabalondotako eto egon ziren. Kostaldea. Efectivamente. Ondie esametik bai. Orduen, ongi etorri kantuan gure dauen euskera ez da euskal kantagintzan, gabiltzano guztizok. Guk geuk eitzen duguna errezena da, eta da, bardintze ze belarri dakozu, bitu nire abotza. Zelako trumoia botza deko da. Bueno, gaur suabe txudako zu, ez da itxolan... Ikaratuten hauelako mikrofonu. Edo gordeta izulako zeuguzun momentorako. Realidadi da, edo zein bardintze abotz, belarri, lotzabarik, txarto kantaten basube, bajutzu hau kanta, beste baten albun da kantara ondo pasa. Bai. Terapi politxe da. Filosofia hortatik zelan guk ez dugu gonbidatuko beste talde guztizek. Claro. Bai, behartute zauzi, eganera bako zuen olako irizpide edo mandamiento txikizek horrek. Baina, lehen ezaztazu, dako zuek horre punto batzuk dizenako zo garrantzitsuek zuen txako, ez da? Ez dako zu aurko kuaderno txuen, ez dako zuz? Bai, honek dira... Guzuz esan? Bai, ze honek dira kanta lorukuek eta Euskal Herriko kantu jira guztizek deko guzenak. Beteten da bien horrek. Bai, eta hau da kanta loruteko oinarrize. Bat itzen dauela 7 probintzietako herri eta hiri buru guztizetako kantu jirakaz. Bai. Eta 5 dire. Zure baimenagaz irakurringo dut, ez da? Bota, desiten nau. Euskal Herriko beste herri eta hiriburuetan dauzen kaleko kantatzeko herritarron ohitura Bermion berreskuratu eta indartu.
euskal kantagintza klasiko eta berrien transmisioa zabaldu. Genero aniztasunez, matxismorik gabe, emakumeen eskubidiek eta berdintasun ezaugarriek beti presente izan, edozein herritar eroso sentitzeko gure kantu jiran. Kalian kantatzeko dinamikaren bitartez, euskararen erabilera eta presentzia gure artean injartu. Eta azkena, bakarrik egon, familizagaz edo lagunekaz bardin josku, hilero behin, azken aurreko barikuen, giro honien ondo pasatzeko gugaz etorri. Joe, leyenda politxe uste otametik paretara baten imingotela geue bai, haulako zeuzer bidu itxukirako geue bai, haulako potentien dan, haulako irizpideren bat edo. Oso ondo bikote, ia orain, bueno, bakizui orain ensegida Andramez edakuzela, zueri bardin dotzuiez, edakuzui aurre hilebeko azkan azte horretan itzen zuien hori, ba ezelan ikusten zuen elkarteko etorkizune. Ze helburu dako zuie ertain eta luzerako. Koroketanik elegante. Zue, klaru dako zuie, ez da? Bai, ondo pasateko... Ondo pasateko leku da, Claro. presiorik ez dako, derrigortzeri bez, programa bat bete beharra bez. Orduen, gauzenok jostune garen giziok, Bai. kantzau itxen garanien espero dugu beste batzuk. Badeko guz gaztiek hor sartu diren 10 bat, gure arantzan lobi eta eider. Bai, lehen ezaztazu deialdi txiki bede bain bidu, ez da? Gentiri, ez da? Animeteko. Claro. Kanta loruek, lehen esan doztie, ametik eizkierak izen da gero, bida huiela, 50 urte baino gitxia, bueno, danati zongitorri, bai, gaztiek badatu zen, alik eta hobien, ez da? Bai, Bilbon lortzen ari gara. Bilbon ja lortu duguz, 30 da 40 urteko arteko jentie, emakume zen gizon zen genero guztizetakuek, Bai. bueno, eta orain azten nagusi zen, bueno, konpartzero pilo bat, batuien jakuz da, esanen joskuie, ze fenomeno, datorren hilin betorriengo gara. Ordu ni pentsaten dut adikzio bat sortzen dela behin probazkero. Da uste dako zuela parkatu truko txiki bet, altxe konturetu nahi. Ze esankeran, fetxa konkretu baten, bai, hien akabukerako egun horretan, claro, ja zauz itxarotenian noiz dan ekitaldi, bakizu noiz esango dan, eta aur deusten da, plastori truko politxe da uste dutenik. Eske, guke kopizen jogu beste leku batzuetan ez itxuak dagoena, oza, ez dugu asma polborarik, hau, zamatuta egon da, 30 urte Euskal Herriko eskina guztietan bastanetik azitze, Lapurdiko zuberoraino, eta herri guztita, herrialde guztietan, egiten den gauze bata, orduan guk kopizen jogu eta funtziona itzen da. Muy bien, hauri apuntekot. Bale, orduen orain, bueno, Andramaizek dakuz ganien, bai Andramaizek tan, claro, irugarren hastie, zer lan jeusten da, hor dako zui egunen bat, ia, claro, igual, kanta loruri, igual, Bartinotxo Andramaizek, sino segunetan deusten da, non, Bai, emeretxi ustot esan zule? Bai, irailin okerrezpan hau azken aurreko 3. barikue emeretzi da. Emeretxi da. Da kuadra itzen dau, zapatuen estropada tauzela urton. Horre, antzaizek da etorri zelako apurtzuera raro azte burutan da, kuadra itzen dau. Orduan esan du, fenomeno, barikun urtengo, girotzera estropadan bizpera die. Da horize pasate madan, bardin josku. Guardasola tarata, listo. Oso ondo. Bale, bikote, orain ingo txutina da, dan hori gabiltze itzen, bakotxari ingo txutie galdera bardine, lelau, koro gazingu, holan kamisetiarren, da holan Mari Carmen edako denpori pentsateko. Oso pertsonala da galdera bat eta zoko txiki bet. Ia, koro, zurentzako zer da zoriontasune? Zoriontasune, ez esango txupak, orain momentun zorion naiz ez dako tardurerik, ez dut itzelanik, jubiletan hau, zer gutxut esati, eta familizegaz ondo erutie, da jentia ondo erutie. Ez okitzi arekarreman txarrak, da, ez da ipaz ere esan gizau ni, zorion naiz. Bai, Bai. zorionek usara, eta gane orain, esan lehike bebai zurentzako, zoriontasune dala denpori bai, orduen, ez da? Bai, da faltan bebai. Oina erretireton da bebe jubileta bai denpori falta jazta.
Bueno, hori beti, 24 orduk itxi diez. Bai. Eta zurentzako, Mari Carmen, zer da zoriontasune? Antzeko parezido, osasune badao, ez da dirue, ez da konsumue, da norbera baketan, da disfruteten norberagaz, eta zeure ingurukuaz. Da hori inguru zenbat eta zabalagoa izan, biba Jesus sakramentau. Erantzun honak ekarten dozkuie pareja honek, ondiez gaztiek be ondiez, adin guztizetako jenti etor da, eurek batzuk esan da bi helburue, beste batzuk Korok eta Mari Carmenek bota dozkuiena oso ondo erantzun debe baita, ez dagoen preparata galdera hau. Ez da gauzi da, otie posik dakosunagaz. Ez okitxie, inon aregiz eudako ez dago, jazta. Zeudako zunagaz, da aurre esango lekizara, zoriontzu, neure ustez, Bai, klaro, hau pertsonala da, apunteta. Bai. Bale, orain inguna da harri-horriar, edo piedra papel o tijera, ze egin bizuie aukeratu, irabazten dauenak aukeratuko dau kanta bat irratsaio hau bukatuteko. Listo zauzie? Irutiko biena, Bai, ez da izelandan. Bai, bitu da, hau da harrize, guraiziak edo hartazizek, da papela, bakizu, hartazizek ebaitzen dabi papela, eta harrizek apurtuten dau hartazizek edo guraiziek. Orduan, iringo tenien, atara iruretariko bat. Vale. Ja, 1, 2, 3. Vale. Korok irabazi dago. Bigarrena, irutiki hau bien ala da. 1, 2, 3. Vale, horren berak empate zuzie, bat, eta horrein desenpatako dauena. 1, 2, 3. Papel, ostabe. Empatez egiten zuie, 1, 2, 3. Ja, irabazi dau, Korok irabazi dau. Vale, Koro, bota artiste edo kantaren bat. Segaz guzu amaitxu. Bai, ez da, zein... Tranquil, minutu bedako zupintoteko. Ez que danatiz, ia. Zelandako izena, olaztagaztik, abestuten duena. Bizirik gaudelako. Bizirik gaudelako. Ia, topa ingot. Gustatxo, Mari Carmeneri. Bizirik gaudelako, olatxe zugazti? Bai. Bale, hemen dakot. Bueno, eskerrak emon bizori pikote, hemen okinju kanta loruko kide bi, itxela itzen dauen lana, eta hemen ongara balorien imitzeko euren elkarte edo taldik itzen dauen musike lana, eta azkanien musike baitzik eta bizotxera duen euren postasune garri da eskuielakon txukirratire. Eskerrik asko, ondo segi, eta etxizo bat ingot porzakaz, o eurize badan emeratzi zen, eurize badan balzebez, guardasola edo aterkine, eta mami esker, bizori. Zeuri. Eskerrik asko. Aur guez. Eskerrik asko. Nahiago nuke banitu egalbizkor zabalak, joan alizateko aixe zure ondora, ta belarrira xamurki esanik maite zaitu dara, piztu dizudan suzia zugan iraundezala. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko urberria. Oraindik hasia asko dut zuregan handatzeko, esan ez ditudan hainbat olerki eta asmo, elkar lotzen gaituzten sokak ez dira apurtuko, bizirik gauden artean bizirik gaudelako. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria, gu gara iturri
kantu hau nahi dizut, eman zuri herria, gu gara iturri zarreko urberria. Altzuten eman zidaten, ta erakutsi itzultzen, haundia banago ere, zure albora etortzen. Ez baititu semeak amak, inoiz alboratzen, ni zure azun erea, beti izan gaitezen. Kantu hau nahi dizut, eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut, eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko urberria. Nere lagunak aurkeztuko izkizuet orain. Agian aita izan daia, ez dakit. Ander ederra, Zarauztik gitarretekin. Atzean beste zarauztarra hau ezagunagoa dezute Benitoriki nahitzen da. Maiur Kajarabile, bajuan. Ez dut nahitain, baina beste zarauztarra. Baterian eta kajoiakin, Ander Zulaika. Aurrena klarinetia ikasi behartzula, gero flauta jo behartzula, gero pianoa, gero arraunian hasi, eta guain hemen gurekin, Gratxina, Lertxundi. Hori jotar bakarran. Eskerrik asko, Amal, Inigo, soinuan, argiekin, Roger, eta Sara, produkzioan mil esker, zorionak Karkara, eta mil esker Orioko herriari, guri aukera emateagatik zuei aurkeztu. Kantu hau nahi dizut, eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut, eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko.